Ni negon Ekuadorren hezkuntza berrikuntza proiektu batean sartuta, eta ikusi nuen, Mondragon Unibertsitateak atera bartzuela lit masterra, ez? Eta aukera polita iruditu zitzaidan azkenean praktikatik bizizan nuenari beste ikuspegi bat ematea eta nolabait horri oinarria jartzea. Orduan horregatik erabaki nuen lit egitea. Nire gustatu zait, batez ere, izan duen freskotasun. Azkenean bakoitzak izan duela bere ibilbidea egiteko aukera eta oso modu informal batean, ez? Zu juntzarela nolabait, hori eraikitzen zure beharren arabera eta ez zegoela hasieratikan estrukturatuta, baizik eta zuk juntzarela hortan sakontzen eta hori deskubritzen. Orduan, niretzako hori izan da oso alderdi positiboa. Eta gero ere, azkenean apurtxoaz dakan modelo hibrido hori, ez? Badago bakarlan bat zuk etxean egiten dezuna, eta gero aldi berean dituzu workshopak eta hor bakazu ez dakite, zuk digeritu dezun hori konpartitzeko aukera. Nik uste dut beste alderdi positiboetako bat izan direla legoak, azkenean horrek albidetu digulako prozesu estandar bat jarraitu beharrean, bakoitzak bere interesgune edo beharren arabera, modulu bat edo beste aukeratzea, ez? Orduan, nire kasuan adibidez, nik hezkuntza berrikuntzan sakondu nahi nuen, eta orduan, behar horien arabera, nik lego edo modulo batzuk aukeratu nituen. Gaur egun, Leitekin garatzen nahi zen proiektua, nik hezkuntza berrikuntzan fokoa jarrita daukadanez, hezkuntza erakunde ezberdinetan nola hartzen diran proposamen berritzaileak. Eta gaur egun, Mondragon Unibertsitatean egiteet lan, lehen hezkuntzako graduan barruan, hezkuntza berrikuntza moduluan.